gaurkoan mezu argi bat plazaratzera gatoz. Gazteok zuekin gaude. Euskal preso politikoen kolektiboak hausnarketa abiatu du, etorkizunera begira. Doaki Usurbiletik Euskal Herrian, Espainiar estatuan, estatu frantsesean, Portugalen eta Suitzan bahituta dituzten euskal herritarrei gure bezarkadarik beroena. Zuekin gaude denok etxean izateko borrokan. Zuekin gaude sistema iraultzeko bidean. Zuekin gaude independentzia erdiesteko borrokan. Zuekin gaude askatasunaren aldeko bidean. Dei egiten diogu euskal jendarteari eta bereziki euskal gazteriari, euskal preso eta ieslari politiko guztiak kalean izan arte kalera ateratzera. Kalera, kalera eta kalera.